oso urte zaila izan da, azkeneko papelak egun batetik hainbeste aldanak buskatu zaizkigu, plangintza guztia buskatu zaizkigu, eta gaina oitu behar izan deu, egiteko modu berrita, azkeneko herri txiki batean beti, presentzialki dakan balio erantzio hori galdu, eta telefonoz edo baitare konferentzi bitartez edo bideo jamadan bitartez eragite horrek baita aldekin eta bai udaletxeko taldeekin eta baita beste herritar batzuk ere elkartzeko zailtasunak eman dizkigu, baina bueno, azkenako ditu geha eta ja asko zo beto. Guztia zaila izan da, azkenako behar berriak ikusi ditugu, jendian egoeraren batzuna osko txartu da, hostelero noaz esanik ez, harreko komertzio noaz esanik ez, eta retaigea bezalako herri turistiko batentzako kalte ontikia eragiko du pandemia izan da, eta bueno, gaur urte bera baita ere, saiatu behar duena da, alik eta laguntza gehienak ematen, edo behintzat herriko jendiei laguntzen. Herri oso txikia gea, eta azkenako, ba, bueno, nik uste dut hori dela horrengo urtea bera baita ere behar duena. Urteko urtea, nik uste dut borratzeko urtea izango dela bakoitzak, bai bizi ditugun esperientzia ezberdinak gatikan, bai, ba, lagunekin ezin izan deulako egon, ez familiekin kontaktazkan molestuta, eta urte zaila izan da. Alde batean positibo, zat, emango nuke, balore batean gatik, solidaritza. Karbanakoan, menpian egon geha lagada nauk, bakoitza bere bizitza, bere bizitza proiektu aurrera mateko egiten zituen gauzak, eta ikusten dugu hain ikasi gale ulertzen gizartea eta gizartaldea kontzeptu hori, eta elkarrarteko laguntasuneko kontzeptua. Azkeneko, ikusi dugu, problem dorsak ondiala, bazarrain laguntzeko, baita ere, famili batzuei egoera asko txartu zaio eta hor janari bilketak eta egon dira ikusten dut herri bezalare posten dala bat abesti laguntzeko kontzeptu hori. Herri bezala horrek hasien da baitu dela eta pixkat baitare bingoak eta egon dianak hor konfinamentu garaian askotan gure gaurri azein bizitzen ez dakit momentu horretan bakoera enteantziekin ezagutu ditugu famili bat bezala izan gara ikusten gaina askotan herrira murriztuta zeuden marka horiekin herri zaer horire bizitu izan dugula eta lortu dugu azkenako herritar bezala guke herria ezagutzia eta bere biztanle gehiago ezagutzia.